Hemen hitz egiten da sakarosaren errekuntzari buruz. Gure elikaduran osagai garrantzitsua da sakarosa bera eta oxigenoarekin erreakzionatzen duenean karbono dioxido eta ura ematen du. Baina ere energia bat askatzen da. Energia hori da gero guk aprobetxatzen duguna. Esaten da, 348,9 kilojoule askatzen da mol bat erretzen denean. Beraz, badakigu, mol bat sakarosa erretzen denean, hori dela askatutako energia. Hori izango da, erreakzio honen entalpia. Odolak, 26 mol oxigeno zurgatzen ditu 24 orduko epean, bataz beste. Beraz, 24 orduko epean, hau da, egun batean, oxigeno kantitate hori zurgatzen badugu, 26 mol oxigeno kantitate hori zurgatuta, zenbat gramo sakarosa erre aldugu? Gure abiapuntua izango da 26 mol oxigeno horiekin zer egin dezakegu? Lehengo erreakzioaren estekiometria erabili behar dugunez, erreakzio hori doituta ipiniko dugu. Eta hemen 12 bat jartzen dugu, hemen 11, eta gero oxigenoak ikusten duzu, 24 gehi 11, 35 oxigeno daudela eskuineko atalean, baina hemen ja 11 oxigeno agertzen dira. Beraz, beste 12kin nahikoa dugu, ze 12 bider 2, 24 izango da. Horrela, erreakzioa doituta geratzen da. Estekiometria behin ezagututa, zeintzuk diren proportzioak, oxigeno mol horiekin egiten dugu erlazionatu mol sakarosarekin. Eta hemen ipintzen dugu, laburrago ipiniko dut mol sakarosa. Ez dut formula luze hori idatziko. Baina, eskatzen da, ia zenbat gramo, beraz, mol sakarosa, eta masa molarrak hemen karbono eta hidrogenoaren masa atomikoak erabilita, 12 karbono, hidrogeno bat, sakarosaren masa molarra 342 gramokoa da. Eta honela lortzen dugu, guk ehun baten buruan egiten dugun zurgapena oxigeno 26 mol horiekin, honen beste gramo sakarosa erreko ditugula. Hori da A atalean eskatzen dana. Eta B atalean, ia zenbat kilojoule askatuko diren errekuntza horretan. Orain energia da. Kalkulatu behar duguna, orduan. Mol oxigeno eta hemen erlazioa da mol oxigeno. 12 mol oxigenok, erreakzioak esaten duenaren arabera, askatzen dutela hemen eman diguten energia kantitatea. Kontuan izan, hemen etekina ehunekoa hartzen ari garela. Etekina ez balitz izango ehunekoa, kilojoule horiek eskuineko atalean agertzen direnez, hemen biderkatuta joango ziren, adibidez 0,60 eguneko 60ko etekina izango balitz. Ariketa honetan ez da etekina aipatzen, horregaitik utziko dugu dagoen moduan, eta emaitza lortuko dugu 795,85 kilojoule. Askatuko dira ehunean.